Bere
ansios en Cuari. Cualaja y se vole. A rato y en artean, potex en tibetan. Gendea. Ibai ertzean, arrantza egiten hasi zen. Aurrak ikastolara zioazen. Ama, errekatuak egitera. Eta itona monek, bere gehiobei, ahate jogia botatzen erakusten zioten. Hala, kua, zemat janari! Eta kua, bere lagun berriei, eskerrak eman zizkion. Eta baita ibaia garbitzen erakutsi ere bai. Oso ondo, erakutsi zien erreka garbitzen. Hau, denok ikasi beharko genuke edo? Hala ez. Bai. Kua, garbi dago dena? Bai. Ba, kuak bere lagunei eskerrak eman. Eta demorarekin. Ana eta kua ezkondu egin ziren. Eta biu bena dituzue. Ez dakiz bindian guraso, baina beno igotzei zue, ez? Bai, a ber, neska mutila zen nahi dezue. Mutila, bai, a ber. Eta riko zua? Venga, abegira. Hala. Esan agura ikasio kamatxe izati, konja zu ezate berai ezimea labak, eh? Zue ondo, eh? Aizu gode. Oi! Ya gustau bintzaizki gutza, ya zagoetan. Right, man.